Aurrezintzako gelan, erabiltzeko musika nire, edo musika erabiltzeko orduan nire ustez, garrantzitsu bat diren helburuak dira entzumena, adierazpena eta sormena lantzea. Zerbait eta garrantzitsua musika aurrezintzan zarik? Ba, bueno, nire ustez musika oso arlo garrantzitsua da, ba, barruko mundua adierazial duelako ume batek, nahiz eta ia ikeritzen ez jakin, beraz, adierazpena landu aldugu oso ondo, sormen ere bai, noski eta umeak oso sortzaileak dira, eta sormen hori nik uste dut garatu eta batez ere bultzatu behar dugula, bai, bere sortzaileak direlako, eta gero entzumena noski, ba, musikaren elementuak sonduak eta ikeritzen umeak direlako.